Pinoan sanaz, Aranon bertan jaio nintzen, eta bertan bizinaz. 34 urte jut, eta beti, historia ikasi nunik, Gasteizen, baina behin ez dut historialari modun, ez da irakaskuntzan lanikin, nire lana beti izan du da kulturgintzan, edo ahozkotasunaren bilketan, edo beti euskarakin, kulturakin relazionatutako gaiatan ibili izan dunaz lanian. Eta, ibilbide politikoa egia esan murritxa. Ez da aurreko legealdi aurkeztu ginen lehenbiziko aldiz, politiko genikan ezin da esan, egia esan, herritar talde bat bezala aurkeztu ginen eta holaxe gegu. Eta hau izango litzake bigarren legealdia, udaletxean aurkeztuko ginekena. Garbi xamar ginen, peinazi batzuk ere inta, aurreko legealdin, azioik fruitua eman dezaten edo itxoitia bakarra ez da, pixkat jorratu, pixkat urare bota behar izaten zaio, eta orduan, iruditzen zitzaigun lehenbiziko legealdi honetan indako pausuk eta hobetu bitezkela, seitu beharra dola, eta garbi ginen berriz aurkeztuko ginela. Oain dela 4 urte aurkeztu ginen, pretentzio igualakin. Herrin hobekuntzan baten balin baziteken edo, erain beharra zola pixka bat, naiz eta aurreko legealdiak herritar talde bat zen eta lan txukuna intzuten oso. Nonbait guraso talde bateko kide batzu ginen baita ere, beste gazte batzuk ere laundu ziguten, eta nahi ginuna zen, etorkizun batian, herrin zerbait hobetu balin baziteken, hortan saiatu, aurrekuk intzuten bezalaxe. Gure eskaintza herriai eskainiko geniokena oin dela 4 urteko berdina da, ez? Gu sartu ginen oso nabaria den hutsune bat zelata, ez? Hemen Aranon egualditxarra askotan izaten da, eta zerbait kulturaldetik edo nolabaiteko topaketan bat edo eskolako aurrakin zerbait antolatu nahi izango balin balitzak ere, eta oantxe gaude momentu batean aspaldi hontan izan den ume kopuru handina oantxe daukau. Ia 30 ume izango dira herrin, eta herri honentzako asko da, egun biztale dauzkin herriantzako asko da. Eta orduan, frontoi estali bat zen gure ametsa izaten seitzen duz, oso momentu ekonomiko txarrian eta haietu da, baina gu horren alde 4 urtioetan horren alde saiatu ge, hoi lortzeko finantzazio bideak, edo diru laguntzak, edo anta hemen, bakiu oso zaila dela baganakin sartzeko ere, zaila zola, eta oain etorri den garaiakine, asko ze zailagoa gu hortan saiatzeko gaude. Eta frontoi estaliakin batian hemen bado leno eskola zarra zena, maixune, eta horre goiko lokala edo antolatuko ginuke nola gizarte zerbitzutan beharren bat izan balin baziteken edo horretara bideratua, eta niakin lokal bat izan izaten, non ikasia, non jolastua, non herriko norbatek zerbait landu nahiko balin balu, bertan aukera izan bezan, leku txukun bat, aterpe batekin, eta hoi dia gure ametsak. Eta maixunea eta frontoia aparte, esate bateako turismoan aurreko urtean egin genuen alegin horrekin seitu nahiko ginuke. Turismoak nola azpiegituraten eta hobetze bat ekarriko digulakoan edo izin etxita behintzat. Argiteria publikoan jasangarritasuna ere lortu nahiko ginuke. Hortako, inbertsio bat egin berra izango litzake eta alden neurrin, horrei pixkat irtenbide bat edo bilatzen. Hondakinen kudeaketan ere, ingu apustu bat, mendialde mankomunidadekin batian, eta horrekin seituko gu, kompostadorak eta pixka bat zabalduz bultzatuz eta jendea hortara animatuz. Industriare hor daukiu, alden errendimentu handina ateatzeko hor daukiu poligono horrei, hortan saiakera egiten aire eta seituko hortan. Eta, nik uste dut oain arteko batzordetan da seituz, gizarte zerbitzutako
batzorde desberdinetan eta eraginez pixka bat, eta hildo beretik saituko gula, eta gure zea da pixkat auzo lan edo herriko indarroi denak biltzia pixka bat, eta hortan aleintzen uste dut nahiko udal gertukoa eta nahiko jendartekoa gela, eta denan gustukoa ez da izango seguraski, baina nik uste dut hortan mintzat aleinduko gela berriz. Azken arnaz eman nahi nuke? Ne leku putxunena bat aipatzia zaila litzake egia esan, ara non leku putxun bat aukeratu beharko bali manu. Egia esan, toki asko okurritzen zaizkit, baina badut bat berexia, eta, neskatxean itzala esango dut, ohitura handia nun esilez alde jaisteko, esilezko erreka jaisteko, ni Surokoanaz, eta nikan beko erreka horta jaistekoa. Eta han gitarra ematen nuen bizkarrian, sasi tartian barrena pasatzen itzan, oso abentura ikarria iritzen zitzen ara aietzia, egia esan. Mino han bertan jarri eta erreka bazter hartan gitarra ate eta hor pasatzen itun, ordu erdi bat pasako nuen ginez, igual. Mino gure zen nola, zakit, hango soinua eta hango zeroi hartzia, arnasoi, netzako izugarria zen, isilesko errekakin geldituko nintzake. Kale bat, kaleak, haranok kale tarte asko, kale zehaz bat ola ez luke, txoko asko, mendi asko, auzuak oso politiak, ni Surokoanaz, ni Surokin geldituko naz. Suro nire auzua eta oso kutxuna duan auzo bat. Eta zergatik Suro, han jaioan azelako, han bizitunaz urte askuan, eta jendiak ematen zuen nolako goxotasun hoi, ni izurri gustatu izan duzat. Igual da, etxitik etxea ateatzekoan, harremantzeko modu hoi edo ez dakit lasaia eta atsegin. Ara non, menditik horreinen berta egonta, mendin bertan egonta, kasik gezurra esaten nahiko nitzake mendi buelta bat ez banu aipatu. Nik uste dut mendi buelta bat, bino ez mendi buelta jakin bat. Bide asko daude, denak dira politiak, egia esan, bista izugarri politia dauzka, ara non joaten zentokira, joaten zela ere, ziurtatu da, pixkat gauza politiak ikusiko juzula, eta planik politiena nire ustez, idei gabeate, itxetik, mendila hartu, igual da ze bide, non azalduko zen pixka bat, eta aspertzion bultaman da, itxea hietu. Bazkari bat bier balima da kontsehun, launak tortzen balima dia asko ze politiagoa plana, eta ni uste plan ideala dela. Ez nuke pertsonai bat bakarra aukeratuko. Uste dut ezingo nukela izen bat esan. Eta geldituko nitzake bihar bada adineko jendiakin. Gure atxona monaikin eta oain asko falta dia, bine hola faltatzen denian esaten zuen noitakoa, ai ama, eta hau falta dela oain arano ez da iguala izango. Nik uste dut eman jotela herriai jakintza bat eta eoteko zera bat, porte bat, jakintza. Herri jakintza bat, denak ezautu beharko ginukena eta denak estimatu beharko ginukena. Dituko nitzake adineko jende horrekin, bai lehengo adineko ikin, oain gaur egun guk ezautu genituen atxona monaikin gaur ez daudenakin, eta gaur egun guakin egon. Oik erakutsitakoa esker gelako gu, gena, eta guk beste horren beste ingo algu. Askok segurazki aukeratuko lituzkete karnabalak. Eta karnabalak bada fiesta bat gustatzaten da nahi. Oso iruditzen zat. Oso bertakoa eta oso berexia. Gero santiluke hor daude, eta santiluk ere oso espeziala dira netzako. Jende askok parte hartzen du gaine, eta berexia. Nik batekin gedituko nintzake eta da urte bukaeran San Martin eguna rekuperatu ginen, oin dela urte batzuk, garai batian San Martinetan izaten omen ziela herriko fiestak, eta gure atxona monak etzian osongi akordatzen egia esan, haitxutakoa bai, bino, santillo eta pasa omen zela, egualdi txarrangatik, eta zer.
San Martin euna rekuperatzea pentsatu ginen eta politia izan zen idea egia esan ze nolabait strukturatu ginen bi ardatzetan eta herriko jendeak parte hartzen du ardatzoitako batian. Herriko norbaitek zerbait erakusten du, beak ikenduna edo beak maiteduna edo ikusten dut jakintza hori eta herritarrak be ardura hori hartzia eta herrigintzarako oso importantia dela eta San Martinek lortu du herritarran impulso jikio eta oso berezia iruditzen zat. Gero talo jate bat iten da, gaztain jatia, hortan herri guztia parte hartzen du, izugarri arratsalde atsegina izaten da eta atxalde bateko kontua da, baina guretzako da gure arratsalde kulturala. Oso politia. Nik uste dut Aranoarri izatia ezin dela hitzez esplikatu. Ez nuke jakingo ze hitz eta ze nola azaldu Aranoarri izatia zer den. Nik uste dut herri guztitan izaten den bera izango dela, ez? Herriakiko maitasun bat, herriakiko sentimentu baikor bat, hoixe bizitzia eta hoixe zabaltzia. Eta Aranoarri izatia, nik uste dut hoixe dela. Eta zer duen positibo herriak, jendia izango da, nire ustez herriak positibo duna. Aparte, bistak eta garbi duen gauza bat da, Arano izautzen duenak ongi daki, ze bazter polik dauden, izautzeztuna etorri daiela nahi. Eta jendia da herria egiten duna eta herria aurre atatzen duna, ez? Gure diferentzik eta izango jugu, behar balein bada, bino zerbait azpimarratu berbako balimanu, Arano zer kiten duen, olako berezia jendia izan ditzak. Dugu gaurrean, baina ezin dugu edan.